Kaixo historiazaleok. Ongi etorri beste behin ikusgelako historia atal berri batera. Gaur, 1848ko iraultzen inguruan arituko gara. Eta gaur, mamu bat dabil ikusgelan. Frantziako iraultzaz aritu ginen saio honetako lehen denboraldiko lehen atalean. Geroztik behin baino gehiagotan aipatu dugu galtza motz eta gillotinen iraultza. Agian, norbaitek pentsatuko du iraultza horren ostean betiko desagertu zirela monarkak eta absolutismoak, ezta? Ba ez! Ez duzute ikusten eguberreitan diskurtsoa? Nik ere ez. Frantzian hasi eta Europan zehar hainbat iraultza gertatu ziren 1848an. Nahiko bizkor, apaldu bazituzten ere, langile klase eta etorkizuneko gizartearen hainbat zutabe eraikitzen hastea ahalbideratu zuten. Kontuak kontu, mugarri garrantzitsutzat jo izan dira, eta Marxen arabera, adibidez, burgesiaren eta proletargoaren arteko gerra sozial modernoko lehen borroka handia izan ziren. Napoleon Bonaparteren porrotaren ostean, Europar kontinenteko monarkia absolutistek Bienako kongresua egin zuten. Bertan, Europako mugak berrantolatu eta Frantziako iraultza aurreko erregimen zaharrera itzultzeko irizpideak finkatu zituzten. Mundua aldatzen ari zen, baita iritzi publiko ere, baina aristokraziak betiko planteamenduarekin jarraitzen zuen. 1820 eta 1830ean hainbat altxamendu gertatu ziren. Altxamendu horietan parte hartu zuten herritarrak lerratuagoak zeuden momentuko bizitza industrial eta liberal berrira, baina koroek ez zuten hori ikusten, edo ez zuten ikusi nahi. Gauzak horrela, denboran atzera jauzi egin nahi izan zuten, eta sorpresa, ez zitzaien ondo atera. Mende hasierako industria iraultzak klase berri bat sortu zuen, proletariotza, eta apurka-apurka bere buruaren kontzientzia hartzen joan zen, ume jaio berri bat bezala. Beren eskubideen alde borrokatzen hasiak ziren, bereziki Britania Handian, Marx eta Engelsek 1848an argitaratutako manifestu komunistak auspotuta. Britania Handian ere monarkia baten pean bizi ziren, baina beretako sistema Europako gainontzeko lekuetan baino malguagoa zen. Horren ondorioz, proletariozaren aldarrikapen nagusiak aplikatzeko gaitasuna izan zuten. Europaren bihotzean, aldiz, Mila 1848ko iraultzen pizkundean, altxamenduak auspotu zituzten elementu gehiago ere izan ziren. Lehenik, patataren krisia moduan izendatu zena. Patata gusta oso txarra izan zen eta goseteak Europa osoa zeharkatu zuen. Irlandan adibidez gozete handia deitu zitzaion eta horren eraginez Irlandarren migrazio masiboa gertatu zen. Bigarrenik, 1857an industria eta merkataritza krisi handi bat hasi zen. Erresuma Batuan, banku eta industrian izan zuen eragina bereziki, eta Frantzian aldiz, gari, ehungintza eta metalurgia kolpatu zituen. Soldatak 130 jaitsi ziren eta langabeziak gora egin zuen nabarmen. Azkenik, Parisen merkataritza krisia zela eta beraien produktuak esportatu ezin zituzten handizkako komertzianteek saltoki erraldoiak zabaldu zituzten komertzio txikia porrotera eramanez. Beste baso batur behar dut. Frantziako iraultzatik, eta beti, gauzak nahasita zeuden Europa zaharrean, eta batik bat Frantzian. Esan dugun bezala, Bienako kongresuaz geroztik noblezia eta aristokrazia erregimen absolutista berresartzen saiatu ziren. Baina hiritarrak asmo horien aurka matxindatu ziren, bai 1820 eta baita 1830ean ere. Aldi berean, industrializazioaren ondorioz, klase zapaldu berri bat jaiotzen ari zen, proletariotza industriala. Eta, arekin batera, langile mugimendua. Jotake, irabazi arte. 1830ko iraultzak beste gauza batzuen artean Belgikaren independentzia edo Frantziako Carlos Amargarrenaren erorketa ekarri zuen. Hala ere, aliantza sentuko potentziek nahiko erraz apaldu zuten iraultza hau. Errege bat erori bazen ere, laster ezarri zuten beste bat, Luis Felipe lehenengoa. Garai hartakoa da, irudi ezagun hau. Listo, kokatu gara, ezta? Hale, pues, jarrai ezagun. Tira, 1848ra itzuliz, Frantzian, bi iraultza nagusi gertatu ziren urte hartan.
Lehena, otsailean gertatu zen, eta aipatu berri dugun Luis Felipe lehenengoa Orleanskoaren erorketa ekarri zuen. Erregimen zaharra berreskuratzeak aristokrazia eta goi burgesia besterik ez zituen gogo betetzen. Horiek horrela, burgesia txikiak eta proletariozak elkarrekin egin zioten kontra Luis Feliperen erregimen zaharrari. Erregea koroa bere semeari uzten saiatu zen orduan, baina erregetza sistema batekin jarraitzea ez zegoen iraultzaileen planetan. Luis Felipek Britania handira ihes egin zuen eta Frantziako bigarren errepublika sortu zuten. Gizonezkoen sufragia unibertsala ezarri, lan eskubidea aldarrikatu eta langabeentzako nazio tailerrak eratu zituzten orduan. Elkartze eta prentsa askatasuna berrezarri eta esklabotasuna bertan behera geratu zen Frantziako kolonietan. Apirilean, langileen eskaerak areagotzen ari ziren. Burgesia txikia, iraultza sozial baten beldur, bandoz aldatu eta goi burgesiarekin lerratu zen. Testuinguru horretan gertatu zen botere dema hirukoitza moduan definitu dezakeguna. Burgesia, erregimen zaharraren aurka alde batetik, eta bestetik, langileria, burgesia eta erregimen zaharraren aurka. Aldi berean, baita ere, burgesia txikia eta langileria, goi burgesiaren aurka. Eta horrela, aukera guztiak agortu arte. Jarraian, hauteskundeak moderatuek irabazi zituzten eta nazio tailerrak bertan behera utzi zituzten. Horrek ekarri zuen 1858ko bigarren iraultza, ekainekoa. Godfrey Cabagnac generalak erreboltaren errepresioa zuzendu zuen. 3 egunez 1.600 soldadu eta 4.000 matxinatu hil ziren. Ondoko egunetan 15.000 lagun atxilotu eta 4.300 deportatu zituzten Algeriara. Frantziako bigarren errepublika Luis Napoleon Bonaparteren estatu kolpearekin amaitu zen, Frantziako bigarren inperioa aldarrikatuz. Norbaitek Bonaparte abizena badauka, generalean ez fidatu. Frantzian gertatutako 1858ko iraultzak Europan zehar ere piztu zituen bere txinpartak. Alemanian, Mars Revolution edo martxoko iraultza eman zen. Berlinen, martxoaren 6an hasi ziren iraultzaren aldeko mobilizazioak. Gilen printzearen erantzuna armada hirian zehar eratzea izan zen, eta tentsioa handituz joan zen. Martxoaren 18an gertatu zen matxinada. Egun horretan soldaduek tiro egin zuten ikasle eta langileen manifestazio baten aurka. 230 iraultzaile erail zituzten. Alemanian, Frantzian bezala, denbora gutxian absolutismoara itzuli ziren. Garrantzitsuena parte hartzea da azken finean. Italian ere izan ziren tirabirak, eta Sizilian hasi, Napolitik igaro, Milanetik ondoren, eta Erroman eta Aita Santuaren lurraldean amaitu zuten. Hasiera batean, bazirudien Italian emaitza hobeak lortuko zituela. Erregeak konstituzio liberala onartu behar izan baizuen, baina azkenerako, eta Frantziar zein Austriaren laguntzaz, horiek ere absolutismora itzuli ziren. Baina, ez ziren horiek izan guztiak. Batarekin Danimarka, biarekin Schleswigeko dukerria, 3arekin Hungaria, 4arekin Galizia, 5arekin Suedia, 6arekin Suitza. Aha, capisco. Vale. Arrivederci. Merkatu, Silvia Federici zen. Federiciren teoriaren arabera, 19. mendeko bigarren erdialdean ezarri zen gaur egungo sexu araberako lanen banaketa edo soldataren patriarkatua. Ordura arte emakumeek eta gizonek egun osoz egiten zuten lan industrian 14 orduko lan saioetan. Eta noski, erabat birrinduta amaitzen zuten eguna. Eta produzitzen zuten, baina langileak ez ziren behar bezala erreproduzitzen. Horregatik, goi burgesiak garatu zuen estrategia gizonezko langileen soldatak ia bikoiztea izan zen. Trukean, emakumeak etxean geratu ziren, langileak elikatu, zaindu eta langile berriak erreproduzitzeko. Eta horrela sortzen da, norbaitek, beti horrela izan da, esango duen lelokerietako bat. Horretaz gain, Ameriketan esklabutaren aurkako mugimenduaren baitan emakumeen eskubideen inguruko mugimendu bat abiatu zen. Frantziako iraultzan Olympe de Gougesek idatzi zuenaren antzeko dokumentu bat kaleratu zuten bertan. Seneca Fallseko adierazpena. Historialari batzuen ustez, lehen olatu feminista Frantziako iraultzan hasi zen eta 1858ko iraultzetara arte iraun zuen, baita pixka bat aurrera gora arte ere. Kaixo, Daniel naiz, zuen historialari kutxunena, eta hau da nire ezinbestekoa 1858ko iraultzetan abanguardian egoteko. Manifestu komunista! Ikusi dezute Marx Attacks. Garaiko Biblia lagunok eta askoz meagoa gainera. Karl Marx eta Friedrich Engelsen manifestu komunista.
Manifestu komunistak sozialismoa sortu zuen, eta langileria klasea kontzientzia hartzen hasi, eta klase beraren jaiotza ekarri zuen. Mamua libre dabil Europan. Marxen inguruko kapitulo bat daukatzute filosofia sailean bide batez. Bitxikeria moduan, jakin badela kondaira bat kontatzen duena manifestu komunistaren idazketa eta argitalpena Jean Lafitte pirata biarriztarrak finantziatu zuela, naiz eta ez den sekula honen frogarik topatu. Aizu zuma lakarregi eta tortilla patata bezala. Nik erositako prezioan saldu dizuet. Labur bilduz, aldarrikapen eta klase izaera berriak hitzetan jarri eta gorpuzteko garaiak izan ziren 1858ko iraultzak. Naiz eta nahiko azkar zapaldu eta eten zituzten. Azia, ordea, hor zegoen dagoeneko. Iraultzak porrot egin bazuten ere, ondorio ideologikoak utzi zituzten, sufragio unibersalaren ezartzea eta klase proletarioza borroka politikoan txertatzea, adibidez. Urte batzuk beranduago, 1871an Parisko komuna agertuko zen. Ordura arte proletaritzaren botere korrelazioak ez zuen funtzionatu, baina Parisko komunan bai. Beraz, nolabait iraultzarako hazi bat landatu zen 1858an, orduan hasi baitzen ernetzen proletariozaren kontzientzia. Lore eder bat bezala. Ikusten nola den garrantzitsuena parte hartzea, gero ja irabaziko du norbaitek, 20 urte geroago. Eta ondoren zer? Lehen mundu gerra, bigarren mundu gerra, hirugarren mundu gerra, bain laurden gutxitan, Errusiari iraultza, beste iraultzaren bat, Maria Antonietaren burua sexta batean, Doc Martenseko zapatillak, eta generalean mundu hau formatzen duten gauza eder guztiak. Baina, berriro ere, aurreratu egin. Gero arte, hor konpon, kajan bonbon, hori hobeto. Historia interpretazioetara zabalik dago, dakiguna denborarekin aldatu daiteke. Akademiak aurkikuntzak egin ahala moldatzen doa, akatsak egiten jarraituko dugu.